Jasotzera! June mesedez, laga txapranin okie eta hasi bestio laguntzen. Ze esan dezu zertan? Txapranin daula eta gu lan eta lan. Txaplaze? Alperkeixen zaudela, ez erriteke. Ni alperkexen, ni eskatatzen naiz. Neko behin naiz da enbeste salto da pingo? Arrazoi edukezu odei. Betiko bezala gure June golpe zorrik jo gabe. Ondo da. Ontxe ni juez azarra. Zein berdet? Oin ezerre, txukunu dauka. Ah, bale, jupi! Orduan ezer ez da timen. Ez June, amabi diskura inda, bega zure zapixe jasoitu. June, favore, ez! Ondo da.